hemen elkartu gara gaur, ze, bueno, 2020an Zementu Horrezolan negoziatzen ari den hitzarmenaren kontekstu horretan, ba, joan den urteko ekainetikan lanuzte eta mobilizazio batzuk burutu genitun lan sindikatutikan, gehien bat lanpostuen defentsan, zegia da azken urteetan lanpostu suntxik eta garrantzitsu bat eman dela Horrezolan, eta gure borondatea zen hitzarmen honetan gutieneko langile kopuru bat bermatzea. Orduan, horren kontestu horretan erran bezala mobilizazio eta lanuzte batzuk egin ziren, eta enpresaren arabera azaroan egin ziren lanuzte horietako batzuk gehiegizko eskubidearen gehiegizko erabilera bat suposatzen dute, ze bueno, Horrezolan lan egiten dute labe batzukin, labe hauek ez dire itzali eta pizten momentuan, eta bo, egun horietan egin ziren lanuzteak ba, iru txandei eragiten zieten bi orduko lanuztekin, eta horrek suposatzen zuen praktikan ba, egun guztian zehar lan egin ale ez izatea, eta enpresaren arabera ba, horrek suposatzen duela kalte handigua enpresari langilei suposatzen diena bino. Bino, bueno, enpresak eskubidea bazuen ere gutieneko zerbitzuak planteatzeko, ez zuen egin, langileak ez zuten inongo momentuan horrelako planteamenduarek egin borondate txarrez, baizik eta bueno, txanda guztietan eragina ahal izateko lan uste horrek. Eta bueno, gaurkoan hemen elkartu gara, epaiketa da golkoz, eta elkartasun hori adierazteko. Atzo ere bide mozketa bat egin genuen Oinarroako lantegien aintzinen, elkartasun adierazteko, baita ere ba, salatzeko gertatzen ari den hori, proiektu hori izateko. Eta bueno, eta hemen gauden bezala, elkartasuna ematen, ba, hau aintzinera segitzen baldin badu ere, ba, enpresak aurkituko du elkartasun ugolde hau behar duen leku guztietan, lantegien aintzinen, epaitegietan eta bazter guztietan. Bueno, guk ulertzen dugu, ez dela gehiegizko erabili hori eman, ulertzen dugu arrazoia dugula, orduan gure aurrikuspena da, ba, ez dula aintzinera segituko, baina bueno, azken ere horrelako reklamazioetan, ez da gure esku edo gure baloratzen araberako epaiak ere eman beharrikan ere, orduan, ba, bueno, ikusteke dago zertan gelditzen den, gure ustez ez da zertan aintzinera segitu beharra.